Anai arrebak zarete. Zu Paula, Ricardo anaia, azken hilabeteetan dotore jasten hasi dela konturatu zara. Susmagarria deritzozu. Paula hasita, Iruna bertso, 8 txikian. Azken aldian aizu, utzi nauzu seko, korbata jantzitata, ez zaude hobeto, baina egin nahi duzuna nigatik perfecto, nor da hain inozoa zurekin joateko, larai, lararai, lararai, zurekin joateko. Aurresten hasi nintzen, ni aspaldia didanik. Ta ordua heldu da, noski gaur jadanik. Argita garbi arreba, oraintxe esanik. Ama izan nahi duen, bat lortu nahi dut nik. Lairai, rarai, rararai, bat lortu nahi dut nik. Hasita nagoia da zurekin harritzen, ze oso zaila data hemen aguantatzen, saiatu zara baina oso guapo jartzen, pertsonalidadea ez zaizu hobetzen, larai, lararai, lararai, ez zaizu hobetzen. Nolako arazoa, nolako ausia, baina aurrera eman behar dut neure jauzia. Zuzera arrebata, ez nere nagusia, itxurak engainatzen du mundu guzia. Lairai, rarai, rararai, du mundu guzia. Tontoa izan behar da zuk engainatzeko, aurrera segizazu niretzat hobeto, garaia badaukazu eta eskontzeko, eta are gehiago etxetik joateko. Larai, lararai, lararai, etxetik joateko. Ideia bat dadukat neronen buruan, ta neska ederrak ere neure inguruan. Tonta izan behar da diozun moduan, baina tonta asko dago egungo munduan. Lairai, rarai, rararai, egungo munduan.